Eguerdion. Ongi etorri, famili giroa maite eta bizkortu nahi duzuen guztioi. Familia santua ospatu nahi dugu gaur. Bizitzan oinarrizko errealitatea da familia. Garai batean gauza guztien gainetik zegoen familia. Ohiko iritzi eta ikuspegiak asko aldatu dira gaur. Aurren begirada galdu dugu eta familiaren balioa merketu egin zaigu. Jesusek ere bere leku eta mailan jarri zuen familia. Gizartea, politika zaletasun, personala, familia bera, mito itogarria bihur daiteke. Gizaki bakoitzaren nortasuna eta izakera galderazi ditzake eta beste gizatalde askoren pareko bihur daiteke familia ere. Baina ezin dugu gutxietsi eta ahaztu, guraso eta seme alaben harremanak bizitza osorako duen garrantzia eta balioa. Ezin dugu ahaztu, zein eragin izan zuen Jesusentzat bere familiak, bere aitak eta amak. Jesusengana jotzen dugu gaur, familiak beretzat izan zuen balio neurria erakus diezagula eskatzera. Zutik jarri eta hasi gaitezen kantua. Oi Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Gu salbatzeko jaio den Kristorengan eman zaizkigun aita jainkoaren bakea eta maitasuna bitez zuekin. Eta zure espirituarekin. Gaur, Eguberri 8 urreneko igande honetan, Jesus giza familiaren kide egina ikusten dugu, Maria eta Joserekin bat. Familia horretan ikusten ditugu geure familiak ere. Hots egin dezagun orain pozik jaunaren ospea, Belenen Eguberri gauean Jesusen jaiotzea hots egin zuten aingeruekin. Eserita abestuko dugu haintza. Aintza zeruetan jangoikoari. Denok? Haintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Eta bakea lurrean haren gogoko gizonek, jaundita eder zaitugulako, gorazu
zeruko errege, jangoiko aita guztian duna. Denok. Aitza zuri jauna, ta eskerra zuri. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildoz, aitzaren seme. Zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarri zaudezu, erruki jauna. Aitza zuri jauna, ta eskerra zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Aitza zuri jauna, ta eskerra zuri. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoiz. Oi jainko, egiazko bizi eredua eman diguzu familia santuagan. Egizu, onbera, izan ditzagula geure familietan ere, haien harreman eta maitasun berberak. Betiereko zoriona izan dezagun zeruetako zure etxean. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jainko beraren emaitza eta doaia da, ama emakumeak jaunari eskertzen eta eskaintzen dion aurra, esango digu Samuelen liburuak. Otra mujer, otra madre, María de Nazaret, consciente de la elección divina, ofrecerá también a su Hijo como Salvador de la humanidad. Samuelen lehenengo liburutik. Haurdun gertatu zen Ana eta garaia betetzean semea izan zuen. Samuel ezarri zion izena esanez, jaunari eskatua dut. Elkana senarra bere etxekoekin batera, jaunari urteroko oparia eskaintzera eta promesa betetzera igo zen hurrengo urtean ere. Etzela joango adierazi zionanak senarrari esanez. Aurrari bularra kendutakoan emango dut eta eramango dut eta jaunari aurkeztuko diot eta han geldituko da orduan betiko. Anak Silora jaunaren etxera eraman zuen Samuel. Aurra oraindik txikia zen, bularra kendu berria. Eraman zituen 3 urteko zekorra, zaku bat irin eta zahagi bat ardo ere. Zekorra oparitako hil zuten eta aurra Eli apaizari eraman zioten. Anak esan zuen, barkatuen jauna, ni naiz hemen zure aurrean jaunari otoizka egondako emakume hura. Aurra hau eskatu nion eta jaunak eman dit eskatu niona.
Horregatik, jaunari eskaintzen diot, bizitza osorako jaunari eskainia gelditzen da. Eta bertan, jauna gurtu zuten. Jaunak esana, Eskerrak zuri, doatxo zure etxean bizi diren dena. Deno? Doatxo zure etxean bizi diren dena. Bai maitzagarria zure goitza jauna algoz diduna, urtzen dauzka barrena zure templuko atarien irrikaz. Bihotza eta naizen guztia pozoioz ari zait, o jainko bizia. Doatxo zure etxean bizi diren dena. Zorionekoak zure etxean bizi direnak, etengabe zu goresten. Zorionekoak bere indarra zugan dutenak, erromesaldian gogoan erabiltzea. Doatxo zure etxean bizi diren dena. Haunditasun bakar batek arrotu dezake kristaua, jainkoaren seme izanak. La grandeza del ser hijo de Dios es gratuitamente ofrecido a todo ser humano. Escuchemos. San Pablo apostoluak Kolosarrei egindako gutunetik. Senideok, jantzi zaitezte bihotz errukitsuz, onberatasunez, apaltasunez, otzantasunez, pazientziaz, jainkoaren herri aukeratua, santua eta maitea zaretenez gero. Eramazue ondo elkar eta barkatu batak besteari, inork inoren aurka ezer balu. Jaunak barkatu zizuen bezala, barkatu zuek ere elkarri. Eta horien guztien gainetik, izan maitasuna, hori baita elkartasun betearen lokarria. Kristoren bakeak agindu beza zuen bihotzean, bake horretara deituak zaretenez gero gorputz batean, eta izan esker honeko. Bizi bedi oparo zuengan Kristoren hitza, irakatsi eta aholkatu jakinduria osoz, kantatu jainkoari bihotzez eta esker honez salmoak, gorazarreak eta kantu inspiratuak. Edozer esaten naiz egiten duzuela, egizue dena Jesu Kristo jaunaren izenean, haren bidez jainko aitari eskerrak emanez. Emazteok, zaudete zeuen senarren mende, jaunaren jarraitzaileei dagokien bezala. Senarrok, maita itzazue zeuen emazteak eta ez izan gogor haiekin. Seme-alabok, egin zeuen gurasoen esana gauza guztietan hori nahi baitu jaunak. Gurasook, ez sumindu zeuen seme-alabak gogogabetu ez daitezen. Jaunak esana,
maisuen artean aurkitu zuten bere gurasoek, galdua zebilen Jesus. Lotura guztietatik aske izan behar du evangelioa zabaldu nahi duena. Lotura afektibo, ekonomiko, sozial eta politiko guztietatik libre eta aske. Jesusen gurasoek ere horixe ikasi behar izan zuten Jesusen gandik. Guk Jesusek zer dioen jakin nahi dugu. Zutik jartzen gera Jesusen hitz hori entzuteko, aleluia abestuz. Denok aleluia. Ireki ezaguzu jauna gure bihotza. Gogoz onar ditzagu zure semearen hitzak. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik aitzazutik jauna. Jesusen gurasoak Jerusalenak joaten ziren urte oro Bazko jaietan. Jesusek 12 urte bete zituenean Jerusalena igo ziren jaietara ohitura zen bezala. Jaiegunak bukatu zirenean etxera itzuli ziren. Jesus aurra ordea Jerusalenen gelditu zen bere gurasoek ez zekitela. Eta lagunen artean zetorrelakoan egun bateko bidea egin ondoren, haren bila hasi ziren taldeko aide eta ezagunen artean. Baina aurkitzen ez, eta Jerusalena itzuli ziren haren bila. 3 egunen buruan jauretxean aurkitu zuten, irakasleen erdian eserita, haiei entzuten eta galdezka. Entzuten zioten guztiak txunditurik zeuden haren adimenarekin eta eta ematen zituen erantzunekin. Gurasoak ikusi zutenean harriturik gelditu ziren. Amak honela esan zion: "Seme, baina zergatik egin diguzu hori? Horra, nola atsekabez ibili garen aita eta biok zure bila." Hark orduan: "Zergatik ibili zarete nire bila? Ez al zenekiten nik nire aitaren etxean egon behar nuela?" Haiek ordea, ez zuten ulertu Jesusek esan nahi zuena. Jesus Nazaretera jaitsi zen haiekin
eta haien menpean jarraitu zuen. Haren amak bere bihotzean gordetzen zituen gauza guzti hauek. Jesus berriz, aurrera zijoan, jakintzan, gorpuzkeran eta grazian, jainkoaren eta gizonen begietan. Jaunak esana, Kristau senideok, gaur Eguberri 8. igandean Familia Santuaren festa ospatzen ari gara. Eguberri egunez aitortzen genuen Jesusi buruz, jainkoarekin zegoen eta jainko zen hitza, eta hitza zen egiazko argia mundura etorriz gizaki guztiak argitzen dituena. Gaur argi hori, Jesusen argi hori, familiara zuzentzen dugu. Familiak behar duena ikusarazten lagunduko digulako. Jesusek berak familiaren esperientzia izan zuen, gut denok bezala. Honenean, familian sortzen gara. Hortik dugu bizia, hor garatzen, hazten eta osatzen zaigu bizia. Gizartean, familia da, gutako bakoitzari gizatasun aberatsa eman diezaioken erakundea. Beste inun emango ez zaiguna familian izan dezakegu honenean. Bizitzari gozotasun poz gustua hartzeko familian dago sekretua. Gurasoek beren gorabehera guztiekin maitasunez ekarri gaituztelako. Maitasunez hartu, ezi, trebatu bizi izateko. Hortik dugu bizitzaren gustu positiboa. Eta hori beste inork ezin diezaguke eman. Horregatik da familia gizartean hain importantea eta erabaki horra. Eta aldi berean, bere ederrean, ez da erraza familia bizitza. Sekul ez da izan, eta gaur zailtasun hori behar bada beste aldietan baino, edo aldi batzuetan baino, nabarmenago ikus dezakegu. Familia bizitzak behar du maitasun sakona, bizitzaren gogortasunak eta bizitzak ematen dizkigun ezbeharrak eraman ditzaken maitasuna, erabat hautsi gabe, erori aldiekin bai, baina altxa eta aurrera egiteko maitasunez. Eta maitasun hori ezin dezakegu aldez aurretik emantzat, egintzat eman.
Maitasun hori badegu edo ez dugu. Bigarren irakurgaian esan zaigu, jantzi zaitezte bihotz handitasunez, errukiz, maitasunez, jainkoaren herri aukeratua, santua zareten ezkero. Hemen dago kontua. Maitasun hau jainkoaren gandik dugu. Jesusek ekarri digu. Eta beraren gandik jaso ezean, ezingo dugu familia bizitza ere, bere edertasun guztian, bere ahalmen guztian bizi izan. Eguberrialdiko kanta batean, honela esaten dugu, Belenen sortu zaigu jainkoa, aitaren salbamenitza, maitasun egintzak egiteko libratu zaigu bizitza. Hemen dago sekretua. Jesusek, eguberritan, etorri zaigun Jesus honek, maitasun egintzak egiteko libratu digu bizitza. Horregatik, familia santuaren egunean, guk, Jose, Maria eta Jesusen familia horrentan inspiratzen gara, hortik jasotzen dugu mirari hau. Posible da, gertatu da eta eskuragarri daukagu geure bizitza maitasunerako libratua, salbatua izatea. Eta hain zuzen, bigarren irakurgaian esan zaigu. Kristoren bakea izan beti nagusi zuen bihotzetan. Bake horretarako aukeratuak izan zerate. Jainkoaren maitasunak lehenik eta behin bihotza bete bake ematen digu. Eta esan zaigu baita ere, barka ezazue jaunak barkatu dizuen bezala. Kristauok ez dugu harritu behar, inun maitasunik eza ikusten baldin badegu. Eta aldi berean apaltasun handiz eskerturik egon behar dugu, guri eman zaigun mirari hori, bere maitasuna. Eta maitasun horren testigu izan behar dugu, apal-apal, inorri epairik eman gabe, juzkurik eman gabe. Erakutsi behar dugu, egitez, bizikeraz, jainkoak libratu gaituela maitasunerako. Eta maitasun hau garailea dela, zailtasunen erdian. Ez Superman gisa, geure erorialdiekin, geure auleriekin, geure ezinen erdian, beste guztiekin bat eginez. Baina, jainkoak libratu gaitu maitasunerako. Eta maitasun hori garailea da. Jainkoaren etengabeko errukitik eta barkamenetik bizi geralako. Eta bake hori ez zaigu bihotzean kabitzen alderantziz. Gure bihotza bake horretan, etxe zoragarri horretan bizi da. Eukaristi honetan berritu dezagun maitasun hori. Eta maite izateko libraturik segi dezagun bizi izaten. Sinesten alduzue jainko baita ahal guztiduna zerulurren egilea. Sinesten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginia gandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua,
eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Alaitasunez, fedez, usterik onenaz, dagiogun otoiz gure jainkoari, maite gaituen aita jainkoari. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Aita, berri ezazu zure Eliza, ongi naizko eta senedetasunezko argi eder izan dadin gizartea. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Aita, egizu sor daitezela bakea eta justizia, eta amai daitezela zapalketa eta gogorkeriak munduko herrietan. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Aita, eman zure indarra eta grazia gure familiei, eta batez ere beharrean eta marginazioan bizi diren familiei. Eman zure maitasuna zatiturik eta maitasunik gabe dauden familiei. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Aita, babes gaitzatzu eta gu guztiok, eta babes gure familia eta senitarteak. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Aita, horrelaxe eta hori eskatzen dizugu, gu bezalaxe gizon egin den eta zurekin errege bizi den Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jainko isil zinen, jainko isil zara, eta lata guztiz itza zara jada. Gabon gauerdian jaitsi zen askara, handik mintzo zaigu
Jainko urrun zinen, jainko urrun zara, eta lata guztiz zein zauden erara. Behin gabonez gero, tartea utxa da, koban zaduzkagu, Senideok egigun otoiz Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Bakezko opari hau zuri eskaintzean, jauna, apal-apal eskatzen dizugu. Jainkoaren ama Virginaren eta Jose Santuaren otoizari esker, gure familiak bizi daitezela sendo zure adiskidetasunean eta bakean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jauna kantauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari. egokita eta zuzen. Egoki da, bai, eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Honen bidez agertu zaigu egun honetan, gu eraberritzen gaituen hartu eman miragarriaren misterioa. Zure hitzak gure auleria bere gain hartu du, eta gure izate hilkorra betiko ospera jaso. Horrela, batasun miragarri baten bidez, guri ere betiereko izatea ematen digu. Horregatik, aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Santu, santu, santua, nire guztien jainko jauna, zerurrak beterik dauzka zure iztia. Osana zeruko Beikatua jaunaren izenean datorrela. Osana zeruko Santu zara, bai, jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzeraz joala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena.
Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur, Kristok eriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora. Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizakizkigu arren, guk guztiok betiko biziaren betea irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honenga, zuri aita, jainkoal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batea, ospeta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure ala zeueta zarena, santu izan beri zure izena, etor beri zure egin beri zure aia, zeuak bezala atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan.
Zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizue, neure bakea ematen. Begira zure Elizaren sinesmenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituaren. Emaiozue jaunaren bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Errukia Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. emaiduzu agea. Ona hemen jaungoikoaren bildotsa, munduko bekatuak entzen duena. Bere bakez, gure bihotzetan gelditzen dena, zorionekoak bere maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sendatu naiz. Maitasuna nun, han jainkoa. Kanta dezagun denok. Maitasuna nun, han jainkoa. Maita dezagun lagun urkoa. Munduko sinismenik handiena banu ere, maitasunik ez badu, ez naiz ezer. Maitasuna nun, han jainkoa. Maita dezagun lagun urkoa. Ondasunak behar zuei banazuta, mirariak eginda ere, maitasunik gabe, dena alfer alferri. Maitasuna nun, han jainkoa. Maita dezagun lagun urkoa. Bihotz handikoa, haserrerik ez du, maitasuna ez da zuzen gabeaz pozten, baizik egia du bere poza. Dena barkatzen du, dena itxarota jasaten. Maitasuna nun, han jainkoa.
zidoaina bai dela maituko, hizkuntzak isilduko, da jakintza maituko. Orain fedea, esperantza eta maitasuna, hiru oie dauzkagu, handiena maitasuna da. Maitasuna noan jainkoa, maita dezagun lagunuko. Egin dezagun otoiz. Aita guztiz onbera, sakramentu honen bidez indar berritu gaituzunok, bizi gaitezela familia santuaren antzera, lur honetako nekeen ondoren, berarekin batean betiko zoriona irits dezagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Edozein talde edo familiaren barruan, adorea sortu eta egarria asetzen duen iturria Eukaristia da. Elkarrekin bilduta ogia zatitzean, guztien alde eskaintzen den Jesusen gorputzaren ogia zatitzea da. Gertukoak eta urrutikoak guztiok elkar hartzeko aukera paregabea. Gorde ditzagun bihotzean egun hauetan ospatu ditugun misterioak Mariak bezala. Jakintzan, gorputzkeran eta graziaren aurrera egin dezagun Jesusen antzera. Eutsi asmo honei, agur eta beste bat arte. Jauna zuekin, Eta zure espirituaren bedeinka zaitzatela jainkoa alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen. Zoazte jaunaren bakean. Eskerrak